Medikuntza birsortzailea inguruan iten deu lana. Batez ere zelula amak erabiltzen ditugu, Parkinsona edo bularreko minbizia bezalako gaixotasunen aurka tratamendu alternatiboak aurkitzeko. Gauza da, duela urtebete Kutxako gizarte ekintzak inbertsio handi bat intzuela eraikuntza berri bat eraikitzen, 5 milioi euro kostatu zituna. Baita ere kanpoko ikertzaileak etorri ziren, gure fundazioa ahalik eta gehien hazteko, eta egun batetik bestera gizarte ekintzaren laguntzari gabe gelditu gara. Urtarrietik ja diru sarrera arazoekin ginen, eta orain maiatzean gaude egoera batean, martxoa eta apirila ez ditugula kobratu, eta atzoko egunez esan ziguten plantillaren 40% murriztuko dutela, eta gelditzen diren langileak ez dutela edukiko soldata fijo bat, eta soldata hori baxuagoa izango dela. Eskatzen nahi dena da, azkenen Inbiome Fundazioko patronatuak diala bai Kutxako gizarte ekintza, bai Donostiako udaletxea eta baita Gipuzkoako Foru Aldundiak ere beraien babesa ematea.